Argiune batean, armairuko izpiluan ikusi duzu zeure burua. Ez duzu gogoan traje urdin ilun hori, eta are gutxiago gorbata gorria. Ez, gorria ez, gorri mina, edo erdarazko mailegura joz, bermilloia. Kolorekin beti izan zara oso zehatza, eta ez da gauza bera gorria, gorri iluna, eskarlata edo gorri morea. Esaterako. Edo nola ere, noiztik ikasten duzu gorbata gorri mina? Horixe jakin nahiko zenuke, baina erantzunik ez zure islaren handik. Gelatik paseatu duzu begirada orduan, eta antxe dago, beti bezala, zure idazteko makina zaharra, lan mai zabalaren gainean. Normala dena, baina txukunago sumatu duzu maila. Paper, egunkari ebakin eta liburu pilaturik ez, punta ondo zorroztutako lau arkatze dalontzi txiki batean, Staedtler, HBI, zerbanik ez, borra goma, eta idazkiak gordetzeko erabiltzen dituzun kolorezko karpetak, olibetiaren albo batean paraleloan. Idazteko makinara hurbildu zara, horri bat dago bertan. Lerro bat baino ez dago idatzita, hor gari horren pegatuta ezen asko hurbildu behar izan duzu jartzen duena irakurtzeko. Dena dela, hobe beste zer bidaltzen ez badidazu, enetan. Hitzok ez dizute zer iradokitzen. Ondoko karpetako paperak arakatzen hasi zara. Arkatzez edo lumaz hartutako ohar bizkorrak, urratuz beteriko orrialdeak, gehienak makinaz idatzitakoak, postitak. Paper hoien guztien artean, ale batek erakarri du zure arreta. Kartulina laukizuzen nahikoa lodi baten, letra ezarriz eta gorriz idatzia. Aurreneko omenaldirako gonbita jasotzen duzunean, egin zeure buruaz beste. Horixe besterik ez dipintzen. Baina zure letra da, ziur zaude. Pentsakor geratu zara. Baina orduan zarata bat entzun duzu zure atzean, eta bizkor itxi duzu karpeta, utxe egiten harrapatua izan nahi ez duenaren beldurraz. Aita, hor altzaude, berandu iritsiko gara, venga, etorri nirekin, ez galditu bat. Apenas ezagutu duzu zure ahotsa, erantzun diozunean. Iritsi nora, Euskaltzaindiaren omenaldira, taksia zein daukagu. Eta alabari besoa eskainita, pasillo luze batetik abiatu zarete, eta gero bate bat zeharkatu duzue, eta igoailu batean sartu. Beko pixura iristen ari zaretela, galdetu diozu alabari. Hau alda egiten didaten lehenengo omenaldia? Lehenengoa? Zu bai bromazalea eta. Nekatuta gauden ezkero. Urtero bat edo bi gutxien ez. Aurten, sarakoarekin eta idazleen elkartekoarekin, hirugarrena, pentsa. Zeo zer gehiago esatera zoaz, baina une horretan ohartu zara ahots hori ez dela zure alabarena. Emake behi hori ez duzula esagutzen, eta ez dakizula nola nahaztu alizan zaren, eta pixka bat urduri jarri zara. Baina ba ezpada, xili geratu zara. Zain, baina aldi berean adi. Izan ere, ez da lehenengo aldia alako zerbait gertatzen zaizula, eta azken aldi honetan maiz txodela esango zenuke. Eta alako trantzeetan ikasi duzu, hobe dela lasei itxurak egitea eta itxarotea. Bada ezpade.